hementxe daukezu esnea freskoa. Nik neonek jetzitakoa, gaur hobea. Bai. Bateak egizten. Hombre. Madalena Lopetegi da Euskal Herrian geratzen den etxez etxeko esne banatzaile bakanetakoa. Beitu zuzelan dau lurre, baina pegaute. Ene sindikatuak nekazarea proiektua jarri du martxan. Helburua, baserritar eta bezeroen arteko harreman zuzena lortzea da. Botila bete eta etortzeian nahi eman. Bale. A ber. Goizean jeitzitako esnea banatzen aritzen da Madalena Zumaiako kaleetan, marmitak bete eta bete. Gure esnea. Hortxe dauke kompetentzia txarna Madalena meikukin. Bai, Meikuk esate baitu ez zeateko eta... Beste ezeateko zandak eopea junto hona ean. Ui ba. Eta mainan hartu behar. Batzuk askoian ategistik izen zen. Beste batzu perriz, gutxi handare bai. Konsumitzaile eta aldeek barazkiz betetako hotzara jasoteko aukera izaten dute euren etxeetan. Azpimarratzen duguna da elikagain zubirotasuna. Osea, gu definitzen dugu herrialde bakoitzak eduki behar dau ahalmena bertako herritarrentzako baskaria sortzea. Abeltzain eta nekazarien egoera ederki islatzen duten bi lagunen kasua. Baserritarren bidean gaur, bi errepidean. Ez gaude ez hain goiz ibiltzen ohituta, aitor dezagun. Madalena Lopetegi ordea, bai? Ondo. Bai. Landalan? Bai. Bai, ezta? Piskat. Han aldauke lantokie? Vale, handak hau, tailerra. Tailerra, ofizina. Gure tailerra ordo. Etxez etxe behi esne gordina banatzen ibiltzen den azkenetako baserritarra da bera. Banatu aurretik, behiak jetzi behar dira lehenik noski. Gutxi gabeta. Ni bezalako banatzaile gutxi, ja. Aitutzen nahi da hori. Ez talako rentablia. Denbora asko pasa, eta gauza gutxiin. Egoera estu honetan aurrera egiteko modu aurkitu du Soniak. Beste 70 baserritarrekin batera nekazarea proiektuaren parte da. Lagunduko dauztazu letxuga mozten, bai? Bai, hori espada. Vale. Ene sindikatuak eta lurreko nekazari ekologiko elkarteak bultzatutako bidea da. Ekoizle eta konsumitzaileen arteko hartu emon zuzena du abiapuntua, baina nekazarea komertzioa zaratago doan egitasmoa da. Guaz eredu baten bile, produzio eredu baten bile. Lan egiten duenak eduki behar ditu baldintza onak. Hor, soldata duin bat, laneko baldintza onak. Beitu, hau da onto bat. Guk ekologikoan ez dugu erabiltzen fungizidak. Bueno, pestizidak ez, baina ontoak kontrolatzen dutena dire fungizidak. Gu dekogu euneko produzioa da, euneko 20 da galera, galtzen da produktua. Insekto bat, janduelako, edo onto bat, edo... Gure produktuak dire guztiz ekologikoak. Abono izaten da zimaurra eta ez dugu estresatzen landare, osea, berez urteten da sasoian, ipinten dugu ipini behar dana. Kontsumiu garaizan garaikua. Eta horrek egiten dagoena da, zentzuzko izatea gure erosketak. Betik ez gara fango zerrenda berdinakin supermerkatura edo donde txikira. Fango gara lurrak emoten duzkun produktuen arabera. Oraindik lotan nintzela, aita goizeko bostetan, beia jazten hasten zela, ama onduan zeukala, amak laguntzen zuela, etxez etxe arizeko, esne saltzaile betzela. Gaztea gutxi. Geraritua. Oain urko esne partitzen. Hoi ba. Porque gaztiak hartze be, amak indaben arte. Gero ja amanetekan aldeit joguenian behen kontura azteianian, ja, hito. Eta orduan hori geho nola kobratzen diezu? Hile bukaeran bankutik pasatzen diezu faktura? Aztian behin. Aztean behin. Nik ez dakit paserraitik egiteuen, Andri lanik ez emateatik, beak ez iteatik, ez molestatzeatik, errexo dalako, erosketikan ekarri paketia eta haitu arte. Etxezetzeko zerbitzua egiten da, baina gero eta gitxiago oso komplikatua da. Eta orduen behar genuen lokal bat generoa usteko, sastiak usteko. Lokal hori bete behar ditu baldintza batzuk, egon behar da kamara bat, izan behar da gastu gitxikoa, orduen normalean izaten dire leku publikoak. Hau da orduen gure lekutxue? Bai. Bale, ja, lagundu dut, Bai, ordeko gu bezerotxu bezia izoiten, Hemen dekozu, aste hontako saskitxoa.
Behin, hori aguzaten baiatzu dana, Bai, hemen ostoko gauzak sartu dizkizuten. Bai? Ondo. Eskerrik asko. Zaituzu, astero altzazu, ala? Astero ez... Amabostero? Amabostegun, bai. Bai, aukera. Produktuan kalidadie... Pozik nago, bai, gustora. Ikusten garestize dela, edo? Niretzako ez. Ez da garestize, ez da? Eta produktua bera, golfa bat izango da. Bai. Salabak eta badazkize beti. Katea motza bada, produktua dekor kosto batzuk produzionak, ez? Baina, klaro, saltzen badizu bateri eta besteri eta holan, bazkenean ailegatzen da dendara oso garestia. Jak hemen gauzen, hemen ikusten dut, horregaz konpara eta prezizun diferentzia asko gongo leke? Adibidez, letxuga batek, kalidade honekoa, kostaten dau, 70, 80 zentimotan horren inguruen egon aldan, hori, kontsumitzailek ordaintzen dauena. Gero hori letxuga denda baten saltzeko, baina ipini behar da, bat da 20, bat da 30, horren inguruan. Korte ingelesak kobra behar dau, korbatadunen soldatea, gehi marketina, merkatalgune handi baten animatzen bagara saltzeko, ziurazki guri ordainduko ziguten gauza ziztrin bet, ez dakit, 20 zentimo, eta horregaz ez da kubritzen produzion gastoen bez. Hau, sistema hau ona da, baserritar koskorrentzako, txarra da lehen osan deuna. Hor tarteko jende bat ahi da sartzen, ze ikusi ez daukana nekazaitzakin da. Hor negozioan aukera ikusi duna eta sartu duna muturre, ez? Hoi nola eta moztu inbiar da. Eta hoi moztu behar duela, gue arduradunak. Eo foru aldunditik, eo Euskal Gobernutik, eo... Esnea eta esnekin artean negozio asko dau. Baserritarrak ez dago ikusten, zatik beak poltsikoan ez dago igarten, baina hor intermedizio moan dauzen askok igarten dabe hor negozio bat dauela esnea eta esnekiakin. Ordan netzat asko da propaganda hutza. Orduan batek hartzen duela kontzi Ortxeboli Giroldegia, no? Etortzen da, eta horna zein behar du, diru esartu hau zaltzeko? Ez, horna tapaken du. Sartu hemen, ontzia eta zeare bai. Tapare bai. Eta guain inguna da desinfetatu horrek. Claro. Momentuan, batzuk oso ondo haimendia. Gauza berretiak izatean bezala, bere zea izango gorreke. Baina, geroa goi behitu bertza jo ez. Oain, kanpona sartu ez? Hemen. Udan playa, mamer magina. Tantxe, amer esne preskua. Ahi da betetzen. Ideia horri jarraitu sortu duen ekipilgune hau. Gaurko gune banaketaren azkenera iritsi gara, baina Soniaren barazkiek bide berri bat hasiko dute hemen. Nekazarea osatzen duten ekoizleek euren produktuak ona ekartzen dituzte elkarrekin trukatzeko. Horrela, hotzara edo saskiak produktu ezberdinez hornitzen dira. Hau zezik unetxike, adibide bat ipingo. Kromo kolekzio baten moduen, kromoak ametik eta handik hartu eta kuaderno baten dana dekun zuzenien eskaintzeko moduen. Antzeko zerbait. Da, aprobete, zango da apur bat, ni bakarrik okela jarrita, baina familiako zenbetxa jabe azpartu ingo da nire produktuarekin. Baina nek Sonia ezagutzen dut, bertura egiten duena. Beste bat ezagutzen dut, fruto daukana. Denen artean apur bat amakomuneko lan bat. Mugatago repartorria. Jaskatute ego zuez? Hori da. Familia honek behar dau, hainbat gauzetako hainbat. Honek behar dauz txalabi. Zabaz bi. Zake, karo, zuzuteko zu lista bat, derak eskatute. Hoizea. Ondo, zu jaskatzen zu eta fetxa bat epindizu. Hori torri gaino egunetan. Eta ja, produktu alegoko dugu, Familiak ezaten dago, nik hilean behar dut, hainbat. Eta gu moldatzen dugu hori, astero erateko. Horre, sartu behar dira barazkiek horietan, bai? Bai, bietan. Inkretxendo doa, eskaera. Eta guk ez dugu emoten abasto, ni askotan geratzen naz, ekoizten dudan guztie, saltzen dut.